Konponduta, arazo bat gutxia. Suposatzen dut honek azalpen bat izango duela, baina ez dakit entzun nahi dudan. Babes pertsonala, bada ez bada. Eta, piper espraia. Zuri ere, erosi izut bizeuden baten prezioan. Aixo, sartzeko esan didate. Azpi naiz. Honen arabera, toalla busti bat omen da honena. Baten bilanoa. Itxoinez? Ezin duzu, berarekin bakarrik utzi, itxu nago. Baina maita nahi, begiak arbitu behar dituzu. Ikusi duzu zeitzura duen. Bai. Banik ez, eta horrek beldur gehiago ematen du. Niri ez zaita xola, baina entzuten ari naiz. Azpi. Azpi. Itxu geratu aurretik irakurri dudanaren arabera, deskarga pila izan dituen mugikorreko jolas bat sortu duzu? 2 milioitik gora. Hori sekulako lorpena da, nerabe batentzat? 7 urte nituen. Ia 4 urte daramatza zentroetatik sartzen eta ateratzen. Azkenekoan denbora asko darama jadanik. Eta zer egiten du hain neska azkarrak horrelako leku batean? Pertsona heldu kuskuseroa jasan. Dirudienez edozein gailu jakeatzeko gai da gubiok pizteko behar dugun denbora gutxian. Ez da nire errua zuek hain makalak izatea. Pozik egiaztatuko nuke hori, baina oraintxe bertan ez dute zer garbi ikusten. Beraz, onartuta. Benetan? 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 Bai? Udan ikusiko dugu elkar. Bitartean, ondo portatu. Ederki. Nik zure mugikorra aldatu egingo nuke. Nirea? Bai. Zain nengoen bitartean, aspertotan nengoenez, jakeatu egin dizut. Eta orain zentroko guztiek dituzte zure pasaitzak. Broma da, ezta? Ez. Joan eginda, ezta? Bai. Azkar! Ura! Toalla bat eta dirudienez mugikor bat!